Kaixo, David naiz, eta erritmo zirkadianoak eta eskola denborak neure hezkuntzaren ikuspegitik laborategia aurkeztera nator. Laborategien funtsa eskola jardunaldi gaian sakontzea izango da. Eztabaida handiko gaia da, irakasleen artean interesa handia duena eta iritzi asko daudenak. Laborategi honekin helburua izango da sakontzea neure hezkuntzaren markotik datozen ikerketak aztertuz, ikusteko zeintzuk diren erritmo zirkadianoak, zenolako eragina duten, eta baita ere arretaren sistema psikologikoa eta zirkadianoare aztertu badaukalako bere propioa. Helburua izango da jakintza mahai gainean jartzea, gero hauetatik bakoitzak marko pedagogiko propio bat sortu ahal izateko, noski ebidentzietan oinarrituz eta gero zuen errealitatean aplikatu ahal izateko. Oso interesgarria da, ikerketek ematen diguten informazioa laguntzen digutelako ez bakarrik eskola denborak modu orokor batean antolatzeko, ordutegi orokor bat, baizik eta ere laguntzen digutelako irakasleoi eguneko momentu honetan eta saio konkretu honetan nola aldiotatera etekin handiena dudan denborari. Guztian murgilduko gara, praktika desberdinak eginez, eztabaidak eginez, eta interesa duzuen guztioi gonbidatzen zaituztet. Laster arte!